Egunon, eskerrik asko etortzeagatik, urteko 2018 urteko lehen osoko bilkuran aurkeztuko ditugun proposamenen berri emango dizuegu, prentzaurreko honetan. Urtarrilean, Podemos, Ezker Anitza, Izquierda Unida eta Ekuok osotzen dugun udal koalizio honek, hiru proposamen propio eta baterako beste bi aurkeztuko ditugu. Lehenik, udal aterpetzen eta jantoki sozialen zerbitzuak hobetzen dituzten neurri estrukturalak eskatuko ditugu. Jakin ditugun azkeneko datuak asko kezkatzen gaituzte. Udalak berak egindako zenbaketek agerian usten dute 238 pertsona egiten dutela lo Bilboko kaletan. Eta ez gara aldian behingo gertakari batetaz ari. Gizarte ekintzaren esparruan lan egiten duten erakundeek ohartarazi dute, gizarte egoera larria bizi dugula eta gazte eta adingabe ugari ari direla bereziki egoera hau pairatzen. Bilboko aterpetxeak udaz geroztik daude beteta, eta aldi berean hiriko jantoki sozialek nahitaez murriztu behar izan dute eguneroko menuen eskaintza, erantzun duin bat eman eta jakirik gabe ez geratzeko. Horregatik, neurri estrukturalekin serio jarduteko unea dela uste dugu. Oinarrizko eskubideetaz hitz egiten ari gara. Elikaduraz, aterpeaz edo etxebizitzaz hain zuzen ere. Bigarren proposamenaren bidez, ustelkeriaren aurkako udal bulego baten beharra defendatuko dugu. Ustelkeriari aurrea hartu behar zaio eta berorren aurka jotzeko neurri proaktibo berriak eta toki administraziora egokitutakoak hartzea ezinbestekoa da. Kontuan hartuta gainera, Deusto barometroaren azken datuen arabera, gai honek kezka handia sortzen duela gure gizartean. Argi daukagu, inor ez dagoela arazo horretatik libre. Bilboko udalak ezin dezake esan horrelako jokabide iruzurrezkoekiko inmunea denik. Horregatik, erabat beharrezkoa da ustelkeria prebenitzeko eta haren aurka borrokatzeko baliagarriak izan daitezkeen erabaki politiko irmoak hartzea. Bulego berri hori, organo independente bat izan beharko luke, logikoki, funts publikoen legez kontrako erabilera, batera ezintasun egoerak edota interes gatazkak identifikatu eta ikertu ahalko lukeena. Horrez gain, prebentzio neurriak bultzatuko lituzke arrisku eremuen azterketaren bidez edo etika publikoa, gardentasuna eta kargu eta langile publikoen osotasuna sustatuz. Hirugarrenik, Errekalde, Ametzola eta Irala auzoetako industria ondareari balioa ematearen beharra defendatuko dugu. Gogora ekarri nahi dugu, APOaren aurrelaburpenak aukeragune bat definitzen duela eremu honetan. Eta helburuetako bat dela industria pabilioiak berrerabiltzea hiritarrentzat ekipamendu publiko berriak egiteko. Horretarako, industria ondarearen inventario osoaren bidez, hiriaren identitatea babestu beharko litzateke. APO berria garatu baino lehen, bertan etorkizuneko berrerabilera eragotzi dezaketen edo bere izaera utzaldu dezaketen jarduerak egin daitezen saihestuz. Beharrezkoa da, industria pabilioiak babestu eta berrerabiltzeko proposamenaren bideragarritasuna bermatzea. Hiritarren giza eskubideen ikuspuntutik, haien etorkizunerako aprobetxamendua ziurtatuz. Eta hau ez dugu guk bakarrik esaten, alkateak berak adierazi du, ahal izatekotan Errekaldeko pabilioi guztiak erosiko lituzkela eremua eraberritzeko. Zentzu honetan uste dugu bidezkoa dela, Aburto jaunak esandakoarekin bat eginik jardutea. Gure industria ondarea hobeto kudeatzeko beharrezkoak diren tresnak gaitzeko eta desagertu ez dadin bermatzeko. Hainbat kasutan higiezinen zabalkunde pribatuaren erasoa jasan baitu gure ondareak. Euskalduna fabrika zenaren indartzenetan gertatu den moduan, hain zuzen. Hasieran esan dugun bezala, gure proposamen propioetaz gain, baterako beste bi proposamen defendatuko ditugu. EH Bildurekin batera, Bilboko portuko agintaritzak, portutik egiten diren armen bidalketetan ez kolaboratzeko proposamena luzatuko dugu. Bilboko portutik 300 kontenedore atera dira lehergailu eta detonagailuetaz beteta. Eta arma horiek gerra krimenetarako erabiliak izan daitezke. Bestalde,
EH Bildurekin eta Guasenekin batera, greban dauden taoko langileak babesteko eta kontratua daukan enpresari hitzarmena negoziatzea exigitzeko proposamena aurkeztuko dugu. Beharrezkoa da udal gobernuak gatazkan esku hartzea. Gogoratu beharra dago, diru publikotik ateratako 37 milioi € ordaindu zaizkiola EHIZA Zikasari zerbitzu publiko bat kudeatzeko. Zentzu honetan, gobernutik badago erantzunkizuna eta lan eskubideak bermatzeko aldarrikapena egiten diogu gobernuari.